Eta igazkora itzuliko gara, justu komentatzen egon gara, Iraitz eta biok. Igazkoa bukatu genula, galdera hori airera botata, ez? Eta hemen gertatuko balitz, greba feminista bat planteatzea eta antolatzea, eta hemen dago. Bai, beni esan nola pixkat askotan atzera begiratu beharra dago pixkat aurreko nesate genuen, ez? Fokoa pixkat zabaltzeko, bai denborari eta dimensioari dagokionez, ezta? Eta orain gainak ez ilusio egin eta hasierra entzutanen bila nola pixkatola begia zabaltza dalik, altxerriko kontuak ere ekarri dituelako, eta gogoan dut hauza bara torren nintzen lehenengotako baten ere, altxerriko gure pinto, ez? Marrazkilariak gure amonak izango ote ziren galdezka ibili ginela, eta gogoan dut urrengo astean, momentu horretan duela urte bete, Polonian, Astelen Beltzaren bueltan egindako mobilizazio hitz egiten aritu ginela, Argentinan, 16 urteko neskatila betean, erailketa eta bortxaketaren ostean, ni una menos dinamikarekin ere, beste paro eta kristo mobilizazioak izan zirela, eta bortxaketa bortitz ikaragarri bat, eta hor momentu batean Argentinako mugimendu feminista irten zen kalera, baina interpelatu zituen beste herrialde batzuk ere bai, ezta? Eta gutxi gora bera irakurri dudanagatik eta pixkat kokatzen saiatu naizelako 70 bat herrialdetan egon ziren replikantzeko batzuk paroenak, ezta? Eta horren ostean, pixkat ja ez zain lotuta, eta Islandiako emakumeek ere, sasoi oso berdintxuan greba egin zuten soldata igoera, ez? Soldata parekatzeko, orain dela Serbia este jakin dugu, Islandiako gobernuak debekatu egin duela, arrakala salariala. Legez jasota dagoia da, beraz egin daiteke? Hori da, eta gero nik uste pixkat bukararako, baina Islandiako kasuan nik uste horrak ematen digula iparra benetan historia honena, ez? Baina egia da urte honetan ere, ez bakarrik herrialde hauetan, Trumpen gobernuaren kontrare, estatu batuetan ikusi ditugula, milaka eta milaka. Izendapenaren bueltan, eta emakume horiek sendo aritu ziren kalean protestan. Hori da. Orduan, egia da, urte bat zela mobilizazio, mundu mailako mobilizazio ikaragarriekin, eta pixkat martzoaren 8ko greba ere, kontutan hartu behar dugu, hemendik sortzen dela, ez dela kasualitate sortu, eta badirudi, ez dakit ez, nipixkat eztabaida jasotzen ari nintzen, eta batzuk uste oso gogotsu gaudela, benetan gauza planteatzen ari garelako, eta beste leku batzutatik, batzutan edo ez dakit, ofenditu da sentitzen direlako, edo nik ez dakit, ulertu nahi ez delako, betiko zoro hauek dira, ez? Eta, martxoaren 8an, 170 herrialdeetan, baino gehiagotan dago konbokatuta, edo greba. Norbaitek esango du, zoroak toki guztietan daude, ez? Herrialde guztietan. Eskerrak, ez, nik esaten dudan, eta gainera askotan zuekin partekatu dut hau, baina... Inpresio gainera indartsua dala hau dana, oso, nahi horretik... Eta oso ikusgarria, Euskal Herrizen... Jente gitxi egongo da, momentu honetan ez dakinen martxoaren 8an emakumeak gelditzeko deialdi eginda dagoela. Eta bintzat bere buruari galdera egin diona. Bai. Egin baldut, ez? Eta bintzat horren inguruan hausnartu duena. Nik uste greba honek eta pixkat hori dela, ez? Eta lehengo personan eri behintzat, ez da, kontraesana, zalantzak eta gauza pila bat sortu dizkit, baina egia esan urtetako lehenengo grebatako bada, benetan, olako pentsatu eman didana niri eta inguruan. Zer gainontzeko grebatan, egia da herri honetan ere grebak ulertu, ez dakit, ez modu pixkat, niko automatizatuta egin ditugula, ez? Segun hor deitzen duen, alderdiak, sindikatuak, eta baina egia esan mobilizazio egun horietan benetan gorpuztu aldugu aldarrikatzen dugu, edo ez. Eta pixkat esan nahi nuena zen, pixkat indartsu dagoelako, momentu honetan, egia esan, eta askotan zuekin konpartitu dut hau, askotan proposamen eraldatzaileak ez dagoela, ez? Osea, azkenean jerarkia, kapitalismoa, patriarkatua, beti handi hauek ez, boterea, hauek oso ondo antolatuta daudela, eta nazioarteko sare batean, eta nazioarteko izaera dutela, eta askotan proposamen eraldatzaileetatik, internazionalik ez daukagula. Baina pentsatzen haste honetan, esaten, ez dakit mugimendu feminista momentuetan ez den izango mundu mailan horrelako planteamendu, ez mugaz kanpo, mugaz gaindiko. Pentsatu du neupe bai? Mugimendu potentenetakoa dela, eta benetan, interpelatzen gabiltzala gauza asko, ez? Azkenean aldarrikapenak ere bai, emakumeak emakume izateagatik ditugun zapalkuntzen egoerena anistasuna bezain anitzak dira argumentuak, ez da, ez gabiltzalako patronal baten kontra, lege baten kontra. Ari gara munduko leku desberdinetan, testu inguru bakoitzan hartzen duen formarekin, baina sistemaren kontra, ez da? Neri hori ikaragarri iruditzen zait, benetan, eta 170 herrialde dira. Eta urte betean? Urte betean. Oso denpora gutxian. Oso denpora gutxian. Netzak hori da interesgarria. Horrek esan nahi du, amezuak badabiltzala, ez? Elur bola badoala, ez da? Eta badagoala ahalmena. Bai. Horretaz konturatzea ere, bada
bada zerbait asko da. Bai, eta niri ez pixkat oso interesgarria, ze, ez da bai da, imaginatzen dut etxe guztietan, eta ez leku guztietan, behintzat interpelatua sentitu bagara, ez da bai dakete daukitzen ari garela, ez? Adibidez, manei tokatzen entzun dut, ez? Baina ez dago ondo antolatuta greba, ez? Ez dago deialdi bat goiti bere eginda, eta momentu batean behar bada ziren ere nik hori pentsatzen nuen, ze horrela oitu gara, grebak horrela izan behar dutela. Eta gero eta aurrera joan, orduan da interesgarria hori ditzen zaiz. Ze grebak hartuko du forma gutako bakoitza gure dinamiken arabera eta gure gaitasunaren arabera mobilizatzeko daukagun gaitasunaren arabera, ez? Eta orduan lekuan, kasuan, oso desberdina delako lantoki batean dena emakumezkoak badira edo dena gizonezkoak badira. Eske oso desberdina da, ez? Azkenean horrako greba batek nolako eragina izango duen. Oso interesgarria izango da, besteak beste danontzat izango da lehenengo aldia, Amaia Tinona, geure buruarekin egin dugun hausnarketa. Lanera banator, honi buruz hitz egingo dut, ez dugu lanik egingo, ez badugu lanik egiten ez da programarik. Gure artien, gero taldeko mutilek, da guk zer aldu egin, programa egingo dugu zuen ordez, edo erakutsi, badaukagulako ez da bai da hori bai, eta zer aldu egin beste danok. Da guk ezin dugu greda egin, ez, zuek ez, geuri edalako, eta ikusti, eta ikusgarritasuna, egia esan, denpora gitxian sortu da, ez da bai da bat, ez da bai da ona, ez da bai da ona, bakoitza bere lekuen jartzeko, eta ikusgarritasunak neurtzeko, eta menpekotasunak neurtzeko, eta hori guzti egiteko, eta ikusi beharko, inkognita bat dalako, nola ez dut ezer egingo, nola ez dut zainduko ama, umie, tokatzen zaidan zer egin, ikusi beharko da, eta nola ez naiz lanera etorriko, antolatute badau, ordutegi zehatz bat eta badau bai, ezta? Eta zuk esan dakoa, gainera greba egiteko 11 modu daude, eta dena ere ez da edo zuria edo beltza, eta egoera eta testuingurua eta guztia, eta azkenean hori ari da eramaten nola dago antolatute esaten gabiltzelako? Denbora desente, bai. Goizian lanuztiek dauz, arratsaldien bebai. Gero badau deialdi bebai, egun osuen ez egiteko ezer. Zelan dago hau dana antolatute? Bakoitza oso modu desberdinean. Ez hori da kuriosoa, ez da, eta sektoraren arabera, lan jardunaren arabera, nik uste zentzu horretan ere bai pixkat, bakoitzari buru jabetza emateare greba nola egin nahi dugun ere, netzako oso aukera politia dela. Eta horrek emango digula, esperimento esaten duzuen, esperimento ikaragarri bat izango da, lehengo personan, bigarren personan, eta modu globalago batean, ez? Eta adibidez, gainera pixkat telebistan ez dakit zerra egingo den, eta zerra egingo duzuen, o dena delako, ez da? Baina pentsatzen nuen adibidez, ez? Esaten nuen, adibidez, hau zaun, greba emakumeak egingo balute, programa egarreko da pila bat, emakume asko dago. Hau zaun, emakumeek planto egingo balute. Egarreko da asko, baina, eta esango dute, datxe honetan, beste dozein programatan emakumerik ez badagertzen, behar bada ez da inbeste egarriko. Ze egunerokotasunean, emakumeriak ez daude inbeste, ez da? Eta ikusgarritasun horretan, nik uste dut ariketa hori oso garrantzitsua dela, ez da? Nik uste dut hori, eta bez mutilen kasuan, greba dozeinek egin dezaket, greba deituta dago edo zeinentzat, baina martxoaren sortzia da. Emakumeen ikusgaitasuna eta ikusezintasunaren, egiten den lanaren ikusezintasun hori aitortu nahi da, ez da? Eta nik uste dute dezala bateko, azkenean ez bakarrik gizonek, jende pila batek, pixkat hori esaten nolako ez, defensibara nola hartzen den, ez? Eta nik uste dut gutako guztiok ere esperimento horretan kokatzeko kriston aukera daukagula, benetan, ez? Eta zergatik nik ezin dut, ez? Eta batek esate zidan, berdintasuna denonga gauza da, eta egunero egin behar da, ez? Eta, batero baten entzun dut, entzun diot greba japoniarrarena, ministrari, ez da? Egun horretan askoz lan gehiago egin beharko denukela, eta, hemen gertu gure antzeko zerbait ere entzun dut, ez? Eta momentu baten esaten dut, ez gabiltza denok 365 egunetan gai honen inguruan lanean? Suposatzen da baietz, ez? Aldaketarik baldago. Egunero oso poliki, ez da? Eta horrelako ekintzek simbolikoki uste dut, badaukatela potentziala gauzak azkartzeko, ez da? Eta Islandia aipatu dut, eta horrexegatik elur bolarena. Lehenengo greba Islandian emakumeek egiten dute, lehenengo greba 1975 egiten dute. Eta egiten dute eskubide guztia parekatzeko, eta soldata eta hiritartasun eskubideen inguruan. Kasualitatea haute da 2018an izatea munduan, bai bretxa salariala aliko eta gutxien daukana emakumeen parte hartze soziopolitikoa handiena duena, ez da kasualitatea. Ez da kasualitatea Islandiako gobernua interpelatua sentitzea arrakala salarialaren inguruan lege bat egitera, ez? Eta hemen ikusten ari garena da, eztabaida hori adibidez, Espainiako estatuko parlamentuan ematen denean, gobernuko ordezkari bat berare ezen agertu, eztabaida honen inguruan zeratzera, eta gero daukagu, inok ez dakien M. Rajoy hau ere esaten, ez idazue galdetu honegatik, ez da? Noski galdatu behar zaiela honegatik, eta obligatu behar zaie gai honen inguruan aurpegi ematera. Eta horretarako,
desde luego euren zain ez du egingo, ez da hor presio soziala, eta kaleak zentzurretan hartzea eta simbolikoki hartzea oso garrantzitsua da, bestela nor jarriko du agendan, ez da? Eta simbolikoki ulertzi dana, aurrekoen honintzarekin berbetan eta esaten zuena, batzuk esaten dugunean, bai, neskok eta bai, bat ez de gizonek esaten duten, baina ni banau alde, eta nik zaintzen dut mie, eta nik egite dut, ez dela zuk, edo nik. Dala, egitura baten, kontuan izatie, segurazki Argentinan gertatu dana, eta San Ferminetan gertatu dana, eta askotan gertatzen dena, emakume izateagatik bakarrik. Gertatzen zaigula orokorrien guri ezer gertatu ezarren, ez dela ni eta zu. Hori da. Eta azkanien testu inguruan jartzit hori oso garrantzitsua da hori bai. Eta oso garrantzitsua eta niretzako oso garrantzitsua den ere bai, ez? Emakume honegora, baina zapalkuntza orokorra. Azkenean, ustut Ines Arrimadas izan zela, ez da? Bueno, ez zuela irakurri inundik inora zeintzen daialdia, hori badakigu, baina esate zuena, karo, kapitalismoaren kontra, ez? Dena eske movida hori da. Movida da, sistema badaukagula, non batzuk, beste batzuen lanaren aberastasunaren gainean aberasten ari diren izan emakumeen gorputzaren gainean, edo izan gu ere, hemen egoteko emakumeok, seguronera, ez dakite, Latinoamerikatik datorren emakume pila bat, euren familia atzan utzi barutela, eta gure nagusia zaintzen da biltzala, gu ere bagabiltza, erreproduzitzen, ez, jerarkia eskala hori. Hortaz dena hitz egiten ari gara, ez, da nik uste oso garrantzitsua dela, pixkat eskala, eta era berean, maila personalean, hau, aurrekoan Angela Davisen esaldi bat irakorri nuen da gustatu zitzaidan, arrazismoa hitz egite zuen, ez, baina esate zuen. Ulertzen badugu sistema arrazista dela, ez da nahikoa ez arrazista izatearekin, antiarrazista izan behar da. Hau, aktiboki izan behar da, ez? Eta kasu honetan, berdin zait, euskaltzalearekin berdina da, ez eratea, hizkuntza handi batzu eta txiki batzuk, eta eratea, ez, nik bien artean aukeratzen dut, ez. Alde bazaude edo benetan jerarki hori aldatu nahi bada, euskaltzale izan behar duzu. Eta kasu honetan, berdintasunarekin berdina da, ulertzen badau gizarte matxista, sexista batean gaudela, non, ez, badauden, jerarkia hori dauden, ez da nahiko esatea berdintasunean sinisten dut, ez? Eraldatzeko, hori eraldatu egin behar da, bai eguneroko bizitzan, eta bai eguneroko bizitza horretatik orokorretara. Eta batzutan, terminoa ez da jende bat etzaio gustatzen, baina hori uste badagoela interesa feminista, ez? Eske hitz hori, ez da egokia, ze estremista, ze radikala, eta nahi esaten dut, nahi radikala hitza asko gustatzen zait, errotikoa delako, ez, erradikala, eta erroa aldatu behar delako hori gustatzen zait. Estremistaren atzait bat ere gustatzen. Estremista egoera da, estremoa egoera da. Eta orduan eraldaketa ere, ez, beste nun baitetik tiratu behar da. Baina ezin duguna esan da, egoera más o menos normala da, eta eske estremista hauekari dira beste puntara eramaten, ez? Ez, egoera, estremo batean gaude, ez? Orduan, aktiboki kokatu beharraren puntu hori. Eta bakarrak ematen digu aukera, bintzatu horretarako. Bakoitza bere moduan, Baina ikusteko izango da, martxoaren 8koa. Dudarik ere ez daukagu. Ikusteko izango da martxoaren 8koa, eta datorren urteko, irurok bagauzen, pasan urtetekona, behitu zemat aldatu den ipuina, da datorren urtin ez dut, gogoratzen zuie igez, greba ze gertatu den. Hori ikusi beharko da, momentuz ez dakigu. Egun hori, bai. Ia egoteko aukera daukagun, beste iraitz esango dizugu asko botako zaitugula faltan. Ez dugu kontatuko, ez da, ez beso kontaten, biraian due, ala benga, kontatu dut. Oso ondo ibili, asko ikasi, ganbara betiko moduen, gaur gauri kontatu. Bueltan ekarri. Naiz eutatik eta bestetik nabilenean, ona ekartzeko gaitxoak eta ekartzen, bat bakizu beti hor aktibo ibiltzen naizen antenarekin, orduan, bai. Falta motako zaituztenek bai, azkenean astero eta... Azte santu bueltan edo hortxe edo, aukereran dutxua bai etorriko zara. Udaberrirako, Udaberriko lorie, ederto.